Bai, hau da, San Sebastian Region. Zer egiten dugu San Sebastian Region egin? Esako dugu norbaiti, jutzen den, ez egit, behasainera kafe ikustera, edo juntzaite ezak inora buruak landatzera, edo juntzaite arrasatera ezak izan jaietan. Maybe ere bai. Baina puntua da, zer egiten dugu San Sebastian Region egin? Da como la jungla, como Donostia dago zibilizatua, dago normala, bakarrik very few local people, orduan, Gipuzkoa. Eta Gipuzkoa, not anymore Gipuzkoa, Denis Itxasori esker, instead of San Sebastian Region. Zer gertatzena? Asunto honekin. Gertatzen ari dela zabaltzen, gure arazoa, jendare jauri ere. Aparte, agian, eskal, humilatzen. Ni nahi zazpik errezenean ez dakit norren regioneko naizela, eta ez da, mierda. Baina, horrela pixkat, orain urrengo asmoa, kalitatezko turismo bat, diru asko daukan jendearentzat, eta leku guztietan. Of course, hemen ja, Donostin, gero eta gutxiago, baratzi, azken baserriak eraizten ari dira, gero eta baratze gutxiago daude. Daude, baratzutako batzuk amenazatuak daude, Juliako Arruntenen parkea, Tekniko Baratzada, Antzugun, eta orduan, movida greenago bat egiten dugu San Sebastian Regionen. Norretea okan zerbait, honen inguruan? Juliako dira batzako datzuk behar zituzenean, Bai, horre gainean pelarra jarriko dute. Eta horiek dira, gainera, Juliako Mintegien parkean eraiki diren etxeak dira, etxebizitza sozialak. Donostiko gazteentzat. 1.500 eurotik gora kobratzen duten Donostiko gazteentzat. Anybody there? Eta, karo, zergatik Donostiko gazteek ez dute etxebizitzarik aurkatu? Turismoa! Orduan, eneko goiak, recientemente, esan hitzari, turismoarena, problematikoa da, baina guari gara etxebizitzak eraikiko ditugu adidez, Juliako Mintegien parkean, Go on. Eta hori, Donostin ez dagoela beste inun eraikitzeko aukerari, edo ez daudela etxe utzik erabiltzeko, edo... Donostin kalkulatzen dira, eta Maragumila da iritsi edezkela etxebizitza hutsak. Imaginatu horri gehitzen baldin badizkiogu, turistek okupatzen duzen etxebizitzak, hotelak, eta bigarren etxebizitzak Eibartarrak. Seguro, lehen ere esan dago, mundu guztiarekin